Ondarreta eguzkiaren festa, nire bihotzak prest dago beteta. Osongi abesten du, eskerrik asko. Andoainen gaude Ondarreta herri eskolan, eta hementxe nire ikasleak. Azterketarekin hasiko gara. Nire eskuinaldean, Telmo. eta nire eskerraldean, Lorea. osongi. Telmo, zurekin hasiko naiz. Zure lehenengo galdera, Erne, 3 aukera izango dituzu. Nola izendu Homer Simpsonen emaztea? Hortxe 3 aukerak, Telmo. A. Marge Simpson. B. Juliet Simpson. C. Izaro Simpson. A esaten du Telmok tita batean, Marge Simpson. Hala izango te da, Telmo? Bai, osongi, Telmo. Lorea, zuretzako galdera, bai? Lasai. Zertarako erabiltzen da rotaflexa? A. Antzarrak ferratzeko. B. Flexa rotatzeko. Eta C. Burnia mozteko. C. Loreak esan du C. Burnia mozteko. Bere dudak izan ditu. Hortxe bili da. Flexa rotatzeko, burnia mozteko. Hementxe egon naiz begira, baino C izango te da. Bai, osongi. Andoainen bizi diren pertsonei nola deitzen zaie? A. Andoñeses. B. Andoaindarrak. C. Andoskoi. B. Andoaindarrak. Eta uste duzu ongi dagoela? Bai. Bai, Telmo oso seguro dago. Cuidao, begiratu nere bihatza, begiratu. Bai, alaxe da, broma zen, oso ongi, Telmo. Andoaindarrak zarete. Lorea, zure galdera. Zein planetak ditu eraztun handi batzuk ezkondu gabe? A. Saturno. B. Frenadol. C. Gregorio. A. Saturno esaten du gure Loreak, baino dudak izan ditu. Oso ongi dago eta normala dudak izatea. Nik ere duda izango nontan. Lorea. Bai, alaxe da, oso ongi, Saturno da. Bai. Telmo, zer da erraxago eramatea? 7 kilo platano edo 7 kilo harri? Cuidao. 3 aukera. A. Platano. B. Harria. Edo C. Berdina da. C. C. Berdina da. Bai. 7 kilo platano eta 7 kilo harri hartzera? Bai. Zergatik uste duzu berdina dela? Zergatik pisatzen dute lo mismo. Oso ongi, berdina pisatzen dute. Bai, alaxe da, berdina da. Oso ongi, fenomeno. Gustoko duzu musika, Lorea? Bai. Pixkat. Bueno, zetak musika lea gustatzen zaizu? Zetak? Ez dut ikusten. Ez dizu ikusten, oso ongi. Ea dakizun bakan dau, begira. Bederatziak ta... Nola jarraitzen du kantak? A. Bederatziak ta 10. B. Bederatziak 40 gutxi. Eta C. Bederatziak ta 25. A. 10. Lorea, gaur dudatan dago, denbora guztian, konturatzen naiz, izan du duda bere 40 gutxi 10. Eta azkenen esan du A. 10. Bederatziak ta 10. Bai, osongi, Lorea. Osongi egin duzue, osongi, bota guztekori. Telmo, bota guztekori, osongi. Horrek zer esan edu, jakintasunaren domina azkarratzen duen Telmo. Telmo, jantzi. Venga, Lorea, zuk ere patu. Osongi, jakintasunaren domina lortu duzue. Txaloak merezi dituzue, bai? Zenbat txalo merezi dituzue? 5. 5 txalo, osongi.